Egun gogorrak bizi ditugu, egun gogorrikan bada. Kartzelan edo erritik urrun, bizkortzen zaigu taupada. Isolamendu bikoitzean da, ala zegoena jada, baina zailtasun denen gainetik, berdin egun ala gaba. Saturraranetik aireratuz, egalkada, zegalkada. Bertso bategan abiatu da, hegazti libre erara. Isolamendu guztien aurka, izan ona edo ara. Arnasa dugun artean beti, zuekin egongo gara. Ilusioaren bidetik ausardia lagun izan zenuen, etorkizuna irabazteko autua egin zenuen. Sentimenduen bidetik errepidea ezagutu genuen, urruntasunean gertu sentitzen gaituzue. Argazki bihurtu zaituzte, isilarazi nezaituzte, itxumutu da gor nahi zaituzten, debekatu da zaude, debekatu da gaude, debekatu da zaude, gaude, zaude, gaude. Argazkiak hormetan zintzin zinin, zuen irudiak, portu dituzten ade. Gure bihotzetatik, zintzili. Gure bihotzetatik, zintzili, zintzili, zintzili. Irriak lastanak, musuak, esarkadak, epaiketak, kolpeak, tortura, mankoak, isolamendu. Begira, zeuen argazkia gure bihotzetatik zintzilik bizi dira. Moldei haure egiten dion harriak eraikitzen du sustraietatik herria. Errepide gorrian zure aurpegia dugu ametza, egun latzetan zuentzat gure hitzen babesa. Libre izan arte, nola, libre izan arte, ez izan berri hotzetatik.